Kaixo, gu, Oñez Murgoitio, Jon Izagirre, Oyer Mayorga, Ander Barcina, Naroa Saez, Jon Iradier eta Gonzalo Romerate gara, eta hau gure enigma makina da. Hasteko laburpena esango dizugu. Makina hau kodifikazio eta deskodifikazio tresna digital bat da. Aintzinean erabilitako kodifikazio metodetan oinarrituta dago, eta Scratch programazio aplikazioaren bidez eginda. Gure helburua hau da, eta pizka bat sartuko dizuegu. Bigarren Mundu Gerran enigma makina izeneko enkriptatzeko eta desenkriptatzeko makina bat sortu zen. Eta Alan Turinen eskuetan deszifratu zen arte, naziek makina hau erabili zuten haien etsaiak haien estrategia militar sekretuak ez ulertzeko entzutean. Hau gure marko teoriko da, eta enkriptazioa mezu bat aldatu eta artzaia bakarrik ulertu alizateko dena. Gero kriptografia mezu bat edo datuak kode matematiko batez edo algoritmo batez erabiltzea eta horrekin bestu edo eskutatu. Gero, Cesar kodifikazioa, zifra alfabetoko letra bakoitza, posizio jakin batean jarri, eta mugitutako letra batekin ordezkatzen datza. Eta azkenik, Cesarren eraztunak, horrekin datuak zifratzean datza, eta testu datuak hypertextera itzultzeko modu bat da. Gu Naroa eta Jon Iradier gara. Gure proiektuaren zatia pringas bote bat eta paperean inprimatutako plantilla bat hartuz enkriptazio makina bat egitean datza. Hau funtzionarazteko kodigo bat sartu behar zaio, 3 letretakoa. Adibidez, guk jarriko dioguna AOC da. Ondoren, eskuineko K letrara joan eta jarraitzen duen bidea amaitzekoan K letra S letran bihurtuko da, eta berdina letra guztiekin. Mezua desenkriptatzeko lehen jarritako kodigoa ipini eta S letraren bidea jarraituz azkenean K letrara bueltatuko zara. Hau letra guztiekin eginez mezuak enkriptatu eta desenkriptatu ahal izango ditugu. Gu, Jon eta Oyer gara, eta kodearen lana arduratu gara. Hau egiteko, Scratch aplikazioa erabili dugu. Errazagoa den beste aplikazio konplexuekin konparatuta umentzako. Gainera, erabilitugu papertxo batzuk kodearekin, mezu zifratuarekin eta mezu deszifratuarekin umeek saiatzeko eta beraiek ere ulertzeko nola egiten den. Orain Scratch proiektua azalduko dizuet. Scratch proiektua hasten denean, 2 botoi agertzen dira, zifratua eta deszifratzeko. Hoietako botoi bat klikatuz gero, behan kodifikazio bat jarri beharko duzue, batetik 26ko zenbakien artean. Zenbaki horiek adieraziko dute zenbat aldiz mugituko da alde batera edo besterantz Cesar kodifikazioa. Kodifikazioa jarriz gero, goian teklatu bat ikusiko duzue, eta han nahi duzuen hitza jarri beharko duzue. Eta Cesar goian dagoen pertsonai bat dena, esango dizue zertan bihurtzen den hitzako letra bakoitzak. Eta ondoan izango duzue papertxo bat, non letraz letra idatzi beharko duzue zer jartzen duen. Zifratu fasea amaitzen duzuenean, deszifratu fasera pasatu beharko zarete. Fase honetan kodifikazio berdina jarri beharko duzue. Adibidez, lehen jarri bazenuten bat, oraingoan bat jarriko duzue ere. Eta paperan ikusten dituzuen letrak jarriko dituzue. Eta ondoren paperan ere idatziko duzue esaten dizuten letrak. Eta guztia ondo joan ez gero, letra horiek hitz bat egingo dut. Eta orain amaituko zenuten proiektua. Azkenik esan, hau ez dela azken proiektua. Arduino lan egiten gaude Cesar kodifikazio bat egiteko. Scratch bezala. C++ kode bat egiten saiatzen ari gara. Eta horregatik oraindik ez dugu bukatu. Baina futuro batean bukatuko dugu C++ eta Arduino plaka batean LED argi batzuk ipiniko ditugu letra bakoitza irudikatzen. Eta orduan bukatuko dugu guztiz proiektua. Honekin guztiarekin gure bideoa amaitutzat ematen dugu. Eta espero dugu gure 2 proiektuak gustukoa izatea. Eta hau izan da guztia.
eta eskerrik asko zuen arretagatik.